antolatu dugu mai inguru bat, ba oso kezkatuta gaudelako bizitzaren garestitzeari buruz, ikusten dugulako geroz eta egoera larriagoan dagoen jendea gehiago dela. IPC igotzen diguten, soldata igotzen digutena ez datorrela bat bizitza igotzen ari denarekin, eta horren aurrean ba zerbait egiteko asmoz lantalde bat sortu dugu eta eztabaida izan dugu gure sasoiakiden artean, eta ondoren ba pentsatu dugu hau gizarteari zabaldu behar zaiola, eta horretarako egin dugu gaur mai inguru bat Juan Carlos Longas irakaslearekin eta Edurne Larrañaga Iparregoako taldekidearekin, eta hor eman dizkigute azalpenak ba nola ari den okertzen egoera eta zeintzu diren ondorioak eta zeintzu diren ba pixka bat egoera honen sortzaileak.